Ui, bikoteak dira. Emajoak. ¿Zarete bikotea? Ez. Ez. Ah, bueno, vale. Zer maiz itxete. Orduan zuek izan bikoteak. Ez. Eta zuek izan Instagramen dagoela. Nago. Ordua, baimena, ez da zu zera dugu. Pentsatzen nuen ze egokal nuen. Ba, nire aurpegia ateratzen dilako, eta niz ez du nahi hori bilduta. Baina hori nire kontua da. Eta ze, baina Instagrama daukazu publikoan. Baina nire Eta nire aurpegia da. Hau garraitu behar da putxo egiten, Eta beste gunekoa bai. orain da, zeratzen trafizik, memoen, zigortuta. Nicole, kontuz. Ai, zoi lurra. Ah! No, Nicole, ez mesedez, nora zoaz. Goaz hitz egitera, Nicole. Zan dizugu, mila aldiz. Bai, hori egia da. Hitz egin behar dugu, Eta dakizu zerratik izan da, ez da? Bai, daki, baina. Nik zuk izango banu, kenduko nuke izkroz. Kenduko dut. Oso ondo. Barkatu. Kontrolatuko zara gehiago? Bai. Oso ondo.